Gaua heltzen da eta ohartzen zara ez duzula bazkaldu. Egunak badoaz eta zure gogoa ezer kase aldu. Asteartea baino ez da eta asteak 5 egun luze dirudi. Gauarekin polizia dator eta amorrua, Mina, nazka. basakeria. Andoni? Ei, Ze? kasaiteko itzizut, iazteizu, baina ustiaz esaten, ze? Gauza asko. Ze muzabiltza, espaldiz gaudela? Baina bai, ondo. Jo, behatu inbargo beha, ze? Ze, gaurko libre zaude, hola, o? Ja, barkatu, Oain buzo hartzera noa, ze esan zidan nire osabak, metale esarizmendin hartzen nahi direla jentia eta sorte hona dakan. Ostia, ondo, agar hartzei zuen, hola? Bai, esango. Nire hola nabilta arnauko utzi nahien, fleku batetik bestea eta hitzein dut, baina batez. Bala, zaini zerbait ateatzen bada esango dizut. Bai, jo, eskertuko nizuke. Eta ze, karneta noizko aizinan ez da? Ondo, hoi lana bila tal, kotxea ateatzen, baina diru gabe. Ja, ni karneta bai, baina diru faltan. Jo, itxoin, hain naizela mugia bilatzen. Bai, lasai. Ze, eta komentatu behar nizun, natxak ze zozu aurkitu aldu, o zuraitak esaten? Andoni, egongo bea, uste dut mugila galdu dala, igual bidean hola... Bozu bilatu. Kelia Bale, da. aurkitzen zu. Egongo bea, Markel, hartu behar nun busa, baina mugia galdu eta... Ja, ikusten izun zerbait bilatzen dara eta... Galduan ez dakit. Ze bain hartu behar busa, ze? Bai, metal esarizmendira joan behar nahi, ze lanpostua hartzen dut. Hostia! Baina hoi... Ze, zakatzu dirua, ze? Ba, euro bat bakat, baina ez dakit izten nik. Ze, zerbait barrezu? Dirua barrezu nioa, zerbait, Favor handia izango da. Zema garrezu? Ze, 240 tamar izango da. Hostia, garesti dago busa, Ba, egunerko gaztetzen dute. Joder, bale. Bueno, hau da katena. Mi esker. Ba, bultarako ezakatzu, baina, bueno, lasai, bultatuko, ez? Bale. Bueno, eskerrik asko. Egunarekin datoz etxegabetziak. Amorrua, mina, nazka, basakeria, erailketak, Bortxaketak, irainak, erasoak. zerrendatzen dugu miseria. Espainiako estatuko inflazioa 6,5%eraino iritsi zen abenduan. Azken 3 hamarkadetako maximoak gaindituz. Bizibideen garestitzaren ondorioz, langileriaren erosahalmena murrizketa orokor eta progresibo bat jasaten ari da. Oinarrizko produktuen eta zerbitzuen prezioak izan dira igoera nabarmenak jasan dituztenak. Elikagaietan esate baterako igoera handiak nabari dira joan den urteko egoerarekin alderatuta. Eginen arabera, oliba olioa 26,7 garestitu da. Gazten langabezi tasa igo eginda eta gazteriaren ia erdia pobreziaren atalezetik gertu bizi. 50 urtez, itxaron beharko ote diogu geuk ere soseguari langile zaharraren gixara. Eguzkia hartu artean, zerbaiten esperoan.